Eta nabarmen hasi dena argindarraren prezioa da. Begira grafikoa. Martxoaz geroztik, orain ikusiko dugu, grafiko honetan, martxoaz geroztik argindarraren prezioa gora eta gora ari da. 4,4 kilobateko potentzia kontratatuta duten etxe batean, martxoan 59 euro ordaintzen ziren, bataz beste, eta ikusten duzue uztailean 76,4 euro. Hau da, 7 euro gehiago. Gainera, estimazioa diote joera goranzkoa izango dela oraindik ere, eta horregatik aditu batekin aztertu nahi izan dugu zergatik gertatzen ari den hau. Horrela jarraitu ezkero, argindarra igo eta igo azken hamarkadako udarik garestiena izango da. CO2 isurien merkatuei isuna jarri zaie ikatza, gas naturala eta petrolioa, eta horrek eragindu gainontzekoek ere igoera hori ezartzea. Ze gertatzen ari da, haien prezioa egiten ari da norabait bultzadaka bat, eta ordun bultzatzen dute prezio guztiek norabait igotzea. Gainera euri faltagatik izan ezpada ere hidroelektrikakoek garestitzeko duten almena erabili dute. Eta horrela daude arauak eta egin dezaketela nahi duten modun, baino egiten ari derena da ondorioa oaintxe bertan sofritzen ari gerena, prezioak igoera. No sé si la entiende alguien. Yo no la entiendo, entonces los motivos no sé cuáles son. Oso despistatu naiz, beti jasotzen dut eta ez dut begiratzen. Argiak itzaltzea bezalako kontsumo neurri murrizpen txikiak etxean egiten ditugun horiek ez dute izaten inpakto berezkoa eta ikusgarria ordaintzen dugun fakturan. Berdin dio, pizten dezun, ez dezun pizten, hobeto nolabait zentzuz kontsumitzea, zeren gutxi ordainduko dugu, baino gaur egun daukon eragina oso txikia da. Aholkua gure esku dagoena, hau da etxebizitzako potentzia maila berrikustea eta tarifa mota egokia aukeratzea.